Hoi jaiko, pekatarientzat errukia zera, eta zure santuentzat zoriona. Kontxi, zure santutzariaren orduari, gizabidez lur ematera doazen honetan, egiztuaren partedun zure aukeratu ekin zeruko zorionean, eta bizitza honetako hiriotza lokarretatik askatuta, emaituzu zure aurpegiaren aurrera akartzea biztuera egunean. Zure seme Jesus Kriston jauraren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jaineko errege bizikoita, gizaldi eta gizaldietan. Negartantzat liburutik. Urrun joan zait bakean, ahaztua naiz zorionaz. Neure artean diot, akabo nire etorkizuna. Jaunak ematen zidan itxaropena. Nire atxekabea eta zori gaitza gogoratzea samina da eta pozoia niretzat. Ezin dut burutik kendu eta eroria dut bihotza. Baina zerbait dakart gogora. Itxaropena suspertzen didana. Jaunaren onginaia ez dela bukatu. Haren edukia ez dela agortu. Goizero berritzen da. Bai, haundia jauna, zure leialtasuna. Neure artean diot, jauna da nire ondarea. Haren ganduz itxaropena. Ona da jauna harengan uste on dutenentzat. Haren bila dabiltzanentzat. Onda jaunaren salbamena izilean itxarotea. Jaunak esana. Jauna zurekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Eguerdialdea zen, eta ilundu egin zuen lurbira osoan hirurak arte. Eguzkia ezkutatu zen, eta santutegiko oihala erdiz erdi urratu zen. Jesusek deiala handiz esan zuen. Aita, zure eskuetan uzten dut nire espiritua. Eta hau esanik azken arnasa eman zuen. Orduan, zaharren kontseiluko kide bat etorri zen, Jose zeritzana. Gizon on eta zintzoa. Pilato gana aurkeztu eta Jesusen gorpua eskatu zion. Jesus gurutzetik eraitzirik, izara batean bildu eta arkaitzean zulaturiko eta lehen inor erortzi gabeko hilobian egin zuen. Jaunak esana. Sala guztiek zioen, jainkoa gure barren-barrenean daukagula denok. Gure barrena baino barrenago sartua bezala. Intimor intimone esaten zuen. Nolabait adieraziz, gu hobekien ezagutzen gaituena jainkoa dela. Askotan guk gure burua ezagutzen duguna beti, baina askoz ere hobeki. Jainkoak erabat gure izaera eta gure egoera zein dan ikuste baitu. Eta badakigu Jesusek hala erakutsi digulako
jagoikoak beti edozen egoeratan dutela ere, beti maitasunez, errukiz, gertutasunez begiratzen digula. Jagoikoak maite gaitu, jagoikoak ezagutzen gaitu, jagoikoak gure barrenak inor baino hobeki, guk geurok baino hobeki ere ezagutzen gaitu. Horregatik, edozein momentutan, edozein egoeratan, berak badaki gure bihotzean zer dagoen eta esan dena bezala maitasunez, errukiz, gertutasunez berak ikusten du. Berak ezagutzen ditu gure barrenean ditugun sufrimenduak. Akaso ikusten ez direnak ere gautik berak ezagutzen ditu gure barrenean ditugun gauza guztiak. Eta horrek, esan genezake, errealitate horrek guri Jesusen borondatea hala da eman behar digu itxaropena beti. Jesusek nahi du guk jagoikoa gogoan hartzen ditu guztitan, jagoikoaz akordatzen gara guztitan, izan dadila gu hobeki egon gaitezen, guri indarra eman dezagun. Batzutan naiz eta oso momentu zailak eta komplikatuak izan, hori da Jesusen borondatea, hori transmititu nahi izan digu evangelioan. Orazioan, jagoikoarekin tratu edukitzean, senti dezagula bere indarra, bere gertutasuna, bere maitasuna aurrera segitzeko indarra ematen diguna. Gaurkoan, kontxi despeditzen ari gara. Hemen leitzan hainbeste aldiz egon duen parrokian, hainbeste betalde erregutzera etorren parrokia honetan. Despeditzen ari gara, lehen esan dela bezala, komentzimendu handi horrekin. Jagoikoak ezagutzen duela, barru-barrunik, jagoikoak maite duela, jagoikoaren erruki handiak ulertzen duela, bere egoera guztik ulertu ditula, bere bihotzean zeukana eta desiotan dagoela bakea emateko berari. Betiedeko atsedena emateko berari, betiedeko zoriontasuna emateko berari. Guk gogoan hartzen dugu eta batez ere entierro guztietan bezala, gure gertutasuna adierazten diogu familiari. Gaurko zuen presentziak, bete-bete egin dago honetan, hoxe adierazten dugu. Zaila da, batzutan laguntzea hitzen bidez, baina beti ekintzek hitzek baina gehiago adierazten dute. Eta presentziak asko esan nahi du. Hemengo presentziak familiari eta kontxiki ere adierazten dio maitasuna. Zuekin gaudela, berarekin gaudela, jagoikoari ere eskatzen diogula bere alde zuen alde indarroni. Denok behar duguna. Eta esan genezake, batez ere gogoan okiak ditugu gure bizitza honetan, momentu onak eta txarrak egoten dira. Saiatu behar daukagu, gehiago erreparatzen momentu onai. Kontxi bere alaitasun honetan emakume irekia, detailista, laguntzeko preste egoten zena, kontxi hori ukidean egin denok bihotzean beti. Berari erregutuz, jagoikoari eskatuz, eukidezala goitu zenuan kontxi, eta kontxi handik gure handi egin dezala. Cristo,
Jainko guztizona, ontsi zure zerbitzarikaren salbapenerako eskaintzen dizugu opari hau, eta haustez eskatzen zure semea salbatzaile duenak epailean prozesuak bezala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Era guztien aurrera gu guztio betirako iniz daitezen. Gehiago oraindik,
bere bizia eman du gu guztio betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, hain taldeekin batean, foreste zaitugu pozez beterik kantatzen ditugu. Afalo herri kaliza hori berriz eskerrak emanez, bere ikasleen zien esanez, atza zuen eta eran guztioetatik, hau ere odolaren kaliza data, itun berri eta betiko den odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak markatzeko isuriko dena, egiztu hau ere horrekari. Gogoan izan zauna, mundu guztian zabalduri dagoen zure izan. Eramazu maitasko eskola, Francisco ikasentuarekin, Francisco Gurkozegarekin, eta nizizon guztiekin batean. Gogoan izan zauna, biztilo itxaropenean, joan diren gure eskideak, ontsi, eta bere erako guztiak, aretzazun zeure egaren agitik. Errukizak izukoaren, guztie betiko bizitza eritxeizan. Ongoituaren anamaria doakoak, haren senatuz esantuarekin, apostolu santuekin, San Miguelekin eta gizarte guztietan, zure edizite izan diren santuekin, haiekin batean berzaizan, Jesucristo zure senyorein.
zure errukiaren eskerrakatik garbi bizi gaitezen eta estuagietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzaileak noiz etorriko den zain daudela. Jesu Kristo gure jauna zu esan apostoluei bakea uzten dizuen nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei eta zure gogo
Egizu jauna, kontxi zure sartitzaria, sarratik